Kaixo guztioi eguerdion, eta ongitorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudietatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta ardu biterdiak bitartean, Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Ekainak 28 ditu gaur, LGTBIQ+ arrotasunaren munduko egunean, hainbat ekimen eta mobilizazio izango dira Euskal Herrian, kolektibo horrek egunerokotasunean jasaten dituen erasoak salatzeko eta aniztasunarekiko errespetua aldarrikatzeko. Horrez gain, aniztasun sexualari buruzko ikerketa baten ondorioak aurkeztuko ditu Eusko Jaurlaritzak. Arrotasunaren egunaren bezperan, Euskal LGTBIQ+ behatokiak Eusko Legebiltzarrari lege propio bat egiteko proposamena egin dio. Salatu dutenez, gorroto diskurtso eta delituen kopuruak eta larritasunak ere gora egin du Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Legeak hainbat helburu izan behar dituela adierazi du LGTBI+ behatokiak, kolektiboko kideen eguneroko diskriminazioa eragoztea da helburua, prebentzioaren bitartez, baita kolektibo honek jasaten dituen bazterkeria kasuei arreta zehatza ematea. Emandako datuen arabera, LGTBI komunitateko kideen aurkako gorroto delituek 147 egin zuten gora 2020tik 2021. Esan dutenez, delituen larritasun bera ere handitu egin da. Gaineratu dute Euskal Autonomia Erkidegoa dela, gai honetan araudi espezifikorik ez duen autonomia erkidego bakarra. Eta LGTBI arrotasunaren nazioarteko egunaren bezperan onartu du Espainiako Ministroen Kontseiluak trans eta LGTBI pertsonen eskubideen legea. Sexu aipamena aldatzeko prozesua erraztuko du honek, genero identitatearen autodeterminazioa bermatuz. Reconocemos el derecho a la libre determinación de la identidad de género. Despatologizamos las realidades trans, su derecho a ser quienes son, sin que medien testigos, sin que medie la obligación de hormonación durante 2 años para ser reconocidas por parte del Estado y también sin ningún informe médico. LGTBI herritarren errealitateari buruzko diagnostikoa egin dute Legorretan, herri bizigarriago bat sortzeko asmoz. Legorretako udalak sustatu du proiektua, Zudergintza eta Iruki Larrosa kooperatiben eskutik eta emakundek diruz lagunduta. Ekimenari buruzko xetazun gehiagoren bila bat egingo dugu Zurine Rodriguezekin. Bera da Zudergintza kooperatibako kidea eta diagnostikoaren egiletako bat ere. Eguerdion, Zurine? Eguerdion, bai. Bueno, zein da lega horreta bezalako herri txikietan LGTBI herritarrek duten edo bizi duten errealitatea? Bueno, lehenengo eta behin Legorretaren herriaren errealitatea dakigu. Herri bakoitzak bere errealitatea dauke, eta guk bakarrikan aztertu dugu Legorretakoa, baina egia da herri txikietan, nik uste ezaugarri berdina dakatela. Bi titularrekin geratuko nintzakeni, batetik Legorreta herri txikiak armairu handi bezala funtzionatzen dutela, esango nuke. Beraz, erronka handia da, jende asko herritik juten da, migratzen du, exiliatzen da, bere identitatea eta orientazioa askatasunez bizitzeko, baina aldi berean ere, Legorretan, LGTB jendea, Legorretan bizi nahi du. Beraz, hor, kontradikzio badago, eta ere badago aukera aldaketarako, ez? Jendea uste du herri txikietan aske izateko
edo nahi du aske izan, eta hortarako aldaketa batzuk eman behar dira, zen askotan herri txikiak infernu handiak dira LGTB komunitateentzako. Aipatzen zenuen aldaketa horren lehen alean, lehen urratsa izango litzateke egin berri duzuen diagnostiko hori, gerora neurriak hartzeko, nola lortzen da Legorreta bezalako herri txiki bateko lagina, ez, LGTBI komunitatearen argazkia osatzea? Bueno, lehenengo eta behin udalaren konpromisua behar da, ez? Eta zentzu honetan Legorretak nik uste dut ausardia handiz jokatu duela, konpromisu handiz jokatu duela, eta lidergo lan handiak egin dituela, ez? Aitortu behar da, lagina ez dela gustatuko litzaiguken bezain anitza, nahiko batez ere jende gazte partua hartu du diagnostikoan, asko kostatu zaigu jende helduaren gana llegatzea, eta jende migrantaren gana llegatzea. Eta aitortu behar dugu, hori da daukagun lagina, ez? Nola egin dugu? Txutxumutzuka ibili gea herritan, ahoz junda ezaten, ez? Parte hartu, hona etorri, bertako talde feministaren laguntza izan dugu LGTB jendea identifikatzeko eta beraien gana juteko, eta garrantzitsua dena oso modu konfidentzialan egin da diagnostikoa, eta hori ere egin du jendea gerturatzea, jendea prest egon da parte hartzeko, beti ere bere izen eta bizenak publikoak ez baziren, eta hori berez ere nik uste zerbait esan nahi digula. Prozesu baten parte, izan dela diagnostiko hori, politika publikoak bideratzeko lehen urratsa, esan dugun bezala, zenolako neurriak proposatu dituzue, izan ere neurriak ere barne biltzen ditu diagnostiko horrek, zenolako neurriak hartu ditzakete udalek, herri bizigarriago horiek sustatzeko? Bai, esan behar den lehenengo gauza da, batxutan LGTB, parte hartu duten jende asko planteatzen ditula oso interesgarriak diren neurriak, baina jakin behar da udalak eskumen berezi batzuk dituela, ez dituela eskumen gehienak, eta implementatzen edo parte hartzen duten hainbat neurrik ezin direla abiatu, ez? Demagun, osasunean esaten ziguten hainbat neurrik ezin dira bideratu, ez? Udalak berez osasun eskumenaz duelako. Baina batzuk esate aldera, programa kultural LGTB estable bat sortzea herritan, alegia, zineforuna badago, behar da eduki LGTBak dituen saioak, edo pelikulak, arrotasunaren inguruko eguna egun bat sortzea. Ez askotan jendea Ordizira edo Donostira doa ekainak 28ko manifestazioa, eta igual jun behar da, baina zergatik ez ekainak 26an edo ekainak 27 herrian zerbait egitea, ez? LGTB protokolo zehaztuak, LGTB fobiari aurre egiteko, eta adibidez, eta guri hau interesgarria iruditu zaigu, LGTB pertsonentzako diskriminazioko positiboak dituzten neurriak implementatzea batez ere etxe bizitzarako, ez? Jendea herritik juten da LGTB-a izateagatik, etxe bizitza garestia da eta LGTB komunitatea herrian geratzea nahi behar dugu, diskriminazio positibo neurriak behar dira, ez diru laguntzak. Hori esek beraz neurri posibletako batzuk, beste herri batzuetan ere isla berbera izan dezaketanak, ez dakit diagnostiko berriak egiteko aukera zabalik duzuen, beste herri batzuetara ekimen hau bultzatzeko bidean zareten? Bai, justuki, errenteriakoa egin genuen orain dela urte batzuk, pandemia dio lehen, egia da Legorreta eta errenteria oso ezberdinak direla, ez? Baina gauza batzuk aman komunean ditu ez ere exilioari egiten diona referentzia, ez? Eta gaur hasi gara, justu ekainako 28 Ordiziako LGTBI diagnostikoa egiten, beraz, ordiziarrek entzuten ari badia eta gure diagnostikoan parte hartu nahi badute, udalera gerturatu dezaten, gu konfidaltasunez beraiekin bilduko gara, eta saiatuko gara, ez, ordizia ere bizigarriagoa egiten, ez? Guk apostu bat egiten dugu, uste dugu herrietan bizi behar garela, bizi gaitezkela LGTB pertsonak izan da, eta herriak heterosexualizatu behar direla. Eta hortarako
herrien argazkiak behar ditugu, ez? Batzutan hirien argazkiak ditugu, hirietan hartu behar diren neurriak estrapolatzen ditugu herrietara, eta ezin dira estrapolatu behar, ez? Tokian tokiko neurriak suertatu eta diseinatu behar dira, eta hortarako diagnostiko eta politiko publikoak behar ditugu. Hortxe, beraz, Ordiziarrei luzatutako dei hori, eta gure partetik, adi jarraituko dugu ea zenolako ondorioak ateratzen dituzuen bertatik ere. Zurrine Rodriguez, Zudergintza Kooperatibatik, mila esker gurean izatagatik. Zuei. Eta gai ez aldatuta, Kote Kabezudo argazkilariari 28 urteko espetxe zigorra jarri diote. Frogatutzat jo dute 10 delitu egin izana, baina akusazioek lepuratutako 217 delitu ez ditu aintzat hartu epaimahaiak. Akusazio partikularrak helegitea jartzeko asmoa azaldu du, zigorrak apalak direla iritzita. Eta naziometroaren laugarren ikerketa aurkeztu du Telesforo Monzon, Euskal Herrigintza laborategiak burujabetzari eta status politikoari lotutako ohiko galderez gain, hezkuntzari buruz ere itaundu dituzte herritarrak. Ikerketa honetan, aritu den Asier Etxenike soziologarekin egingo dugu bat, jarraian, datuak aurkeztu eta hauetatik eratorri daitezkeen irakurketak azaltzeko. Eguerdion, Asier? Bai, eguerdion. Laugarren ikerketa honetan argi gelditu da, zerbitzu publikoen artean baloraziorik onena duenen artean hirugarrena dela hezkuntza, baina oro har, zenolako ondorio nagusia atera daiteke ikerketa honetatik, zenolako titularra emango zenuke? Oro har, eta kasu honetan naziometroan hezkuntzaren gai edo ertz ezberdinetan sakondu dugularik, nik esango nuke batetik, badagoela Euskal Herriko ikuspegitik gogo bat, Euskal hezkuntza horren zutabeak izan daitezkeenetan urratsak emateko, ez? Bai euskalduntzean, bai kurrikulumean, bai segregazioaren kontrako mugimendu edo horren kontrako neurri zehatzetan, hainbat eta hainbat, eta badagoela borondate bat, nolabait, abertzaleak direnetatik haratago, pixkat, Euskal hezkuntza sistema guzti horretan harremanak trinkotzeko. Aipatu duzu, galderak egin dituzuela, besteak beste euskararen eta euskarazko irakaskuntzaren arira zenolako ondorioak atera dituzue? Batetik, nahiko argi dagoela, bereziki erkidegoen arabera, euskalduntze maila ezberdinak eskuratzen direla, nahiko pertzepzio hori edo nahiko orokorra, nahiko argia da. Herritarrek Nafarroan argi daukate hor hezkuntza sistemak ez duela, inkluso ingelesaren azpitikan transmititzen dela, irakasten dela, bermatzen dela euskararen ezagutza, berdina Ipar Euskal Herrian, aldiz EAEn hori beste maila batean dago,
baina badago borondate bat edo nahi bat euskera transmititzeko. Ez? Oso txikia da Euskal Herri guztian, 3% bat besterik ez da, esaten duena euskera ikasgai ere ez duela izan behar. Ez? Eta erkidegoka aztertzen dugunean hori, inkluso nolabait kontrakotasuna handiena dagoen Nafarroan, proportzio hori 10% besterik ez da. Ez? Hortaz, euskera irakasteko badago nahi bat, euskeraren ezagutza transmititzeko ere bai, eta gero beste kontu bada hori nola egiten den, ez? Kasu horretan, euskera ikasgai bakarra izan behar duen edo hizkuntz behikularra, komunikazio hizkuntza edo ze proportzioa nolabait eduki behar duen euskerak presentzia hori, erkidego bakoitzaren arabera aldatu egiten da, baina nolabait euskeraren ezagutza bermatu behar dela eta horretarako baliabideak jarri behar direla, hori iritzi orokor bat bada, gehiengo baten iritzia da, eta erkidego bakoitzean ere bai, erkidego guztietan nolabait aldekotasuna duen iritzi argia da. Bestalde, segregazioari nola aurre egin bada hezkuntza alorrean kezka iturri nagusienetako bat, aurkako neurriei dagokionez, segregazioaren aurkako neurriei dagokionez, nolako proposamenak gailendu dira? Bueno, horre 3 neurri ezberdin edo planteatzen genituen, ez? Apur bat, segregazioaren kontrako mugimenduetatik edo iritzietatik eta apur bat indar gehien daukaten neurriak edo kontuan hartuta, edo gehien zabaldu direnak, eta alde horretatik nolabait esango nuke, bai segregazioaren kontuetan, bai eta beste eremu batzuetan nolabait gaientzen den ideia nagusi bat dela, berdintasuna edo aukera berdintasunerako aukera, ez? Eta horretarako batetik, matrikulazio irizpide berdinak bermatzea leku guztietan, hori da nolabait indar gehien jasotzen duen ideietako bat, baina beste neurriek ere bai zabala eskuratzen dute, ez? Adibidez hori, kuotak ez kobratzearen ideia, horrek ere zabala eskuratzen du, eta baita ere neurri apalagoan bada ere bai, baina nolabait matrikulazio bulegoak edo nolabait matrikulazio leku horiek leku berdinetan izatea eskola bakoitzean beharrean, nolabait ideia berdin horri tiraka, ez? Nolabait berdintasuna edo bermatzeko ideia horretatik. Eta hortaz, neurriaren arabera, badaude aldekotasuna handiagoa edo txikiagoa da, baina oro har, segregazioari aurre egiteko neurri guzti horiek jasotzen dute babes zabal bat, ez? Hori esek beraz, oro har, naziometroaren 9. ikerketak hezkuntzari buruz utzi dituenak. Eskerrik asko, Asier Etxenike, gurean izateagatik eta azalpen guzti hauek emateagatik. Oso, eskerrik asko zuei. Eta ekonomia alorrean, Berangoko Alkontza enpresak kaleratutako langileak berriz ere berrartzeko epaiketa izan dute gaur Bilbon, hain zuzen. Berangoko Alkontza enpresak eta Irizar taldeak kaleratutako 25 langileak berriro lanean onar ditzatela eta eskatzeko gaur ospatu da epaiketa Bilboko auzitegian. 21 egun daramatzate, 121 egun daramatzate greba mugagabean, ELA eta LAB sindikatuak deituta, eta auzitegiaren atarian protesta egin dute langileek. Eta epaitegira sartu aurretik Alkontzako langile batzordeko kidea den Urko Herrerak salatu du Irizar konpainia eta Eusko Jaurlaritza ez direla agertu orain arteko lan gatazka prozesu osoan eta auzitegian itxaropen gutxi dutela. 21 egun daramagu ja greban eta orain 3. pertsona bat sartzen da. Ordu zer pentsatzen dugu? Gauza zaila dela, baina 3. pertsona sartzen denez, Eusko Jaurlaritza ez da agertu, Irizar ez da agertu inoiz ere ez. Así que, 3. pertsona hau, zerbait egiten duen, ez dugu uste, baina, Bestalde, Gasteizeko Mercedeseko lan batzordeak hitzarmen kolektiboaren negoziazioarekin jarraitzen du, eta ostegun honetarako eta hurrengorako greba eguna deitzea erabaki du. Era berean, era bateratuan egingo dituzte lan usteak, baina ELA, LAB eta SK sindikatuek euren kabuz mobilizatuko dira biharkoan ere. Bat egingo dugu hain zuzen, Mikel Diaz de Aldarekin, Mercedeseko LAB sindikatuko ordezkariarekin. Eguerdio, Mikel? Eguerdio, bai. Aipatu dugu ez da, beraz, aste honetan, 2 mobilizazio gehiago, datorren astean ere bai, gainontzeko sindikatuekin eta Arabako metalarekin bat ere ginez, ostegun honetan, hain zuzen ere, aldarri nagusiak zeintzuk izango lirateke? Bueno, aldarri nagusiak, gure partez da, hori, langileentzako baldintza hona lortu behar digula, ezin da, 21. mendeko
fabrika batean 19. mendeko lan baldintzak izan, eta uste dugu horretako importanta dela, aurreko asteazkenean ikusi zen moduan, mobilizazioak egitea, ez? Guk gauza batzuen artean eskatzen dugu malgutasun gehiagorik ez, gaur egun dagoen malgutasunarekin, enpresak nahikoa duelako, KPI-ari lotuta egon bat direla soldaten egora bai edo bai, txandakako relebo, txandakako lana kontratu hori egon bat dela indarrean, eta haiek deritzoten modelu bat jartzen martxan, diskriminatzaia ez izatea, ez? Osa, azera baten, mundu guztiarentzako baldintza honak. Hori eseke eskaerak, argiak, zuzendaritzarekin hartu emanik izan duzue egunotan, izan ere aurreko astean hasi zenituzten lanuzteak, oso jarraipen zabalarekin, 185 babestutako greba izan zen, erantzunik izan duzue, kontakturik izan duzue egunotan? Ez, enpresak oso argi zuen azkenengo bileran, mehatxu egin zuen, moztuko zituela negoziazioak greba mantentzen ziren bitartean, guk greba deialdeak kentzeko, eta oso argi daukagu horreko asteazkeneko egon zen mobilizazioarekin, oso argi dugu grebekin jarraitu behar dugula, eta plantillak duela indarra, eta plantilla nahi duen bitartean aurrera jarraitu dugula grebekin, eta enpresak egunen baten jarri barko dela, ozeri barko dela gurekin negoziatzeko, eta benetan negoziatzeko, eta ez inposaketak egiteko. Greba deialdeekin aurrera jarraituko duzue beraz. Beste greba edo lanuzte egun bat izango da uztailaren 6, hain zuzen ere Iñigo Urkullu lehendakari Alemaniara doan egun berean, Mercedeseko enpresarekin batzeko, inbertsioa sustatzeko asmotan. Zer iruditzen zaizue? Zuek greba deialdeak egiten duzuen bitartean, ez? Protestetan zaudeten bitartean, paraleloki mugimendu hauek egotea Eusko Jaurlaritzaren aldetik. Hombre, ulergaitza iruditzen zaigu, Eusko Jaurlaritzaren jarrera. Ja ez bakarrik Iñigo Urkullurena, Tapia Anderea aurrekoan atera zen nedazu batzuekin, non beti enpresaren alde jartzen denean, langileon baldintzak edo behintzat komitean eskatzen ditugun gauzekin jakin gabe zeintzu diren, eta ze eskatzen dugun, eta ze goratan gatu ginen langileo, eta argi dugu politikoak enpresaren alde egin dutela, baina ulergaitza iruditzen zaigu, gurekin behintzat harremaren partez egitea, eta galdetza ze pasatzen den, ze eskatzen dugun, eta nire duan moduan. Kristol inbertsioak egingo direla Gazpizko fabrikan, izango da fabrika erabat osoa, 20. mendeko fabrikaik esaten duten moduan, baina langileon baldintzak 19. mendekoak izatean nahi dute, eta politika horren alde agertzea, bai Eusko Jaurlaritzakoak, bai diputatu generalare bai, ez dugu ertzen. Uste dugu gutxienez, gurekin hartu eman bat eduki beharko zutela, jakiteko ze eskatzen dugun. Biharko eta etziko lanuzteen zain geldituko gara, eta berri gehiagoren adi ere izango gara. Mikel Díaz de Alda, Laber sindikatutik eskerrik asko gurean izategatik. Bai, eskerrik asko zuei. Eta dena prest dago, Madrilen, NATOk bihar eta etzi egingo duen goi bilerarako. Joan den ostiralean Melillako esian izandako tragedia gertatu eta egun gutxira, migrazio gaiak zentralitatea hartuko du goi bilera hartan. Moncloak ez du aipatu nahi izan dozenaka migratzaileren heriotzetan izandakoa erantzukizunak argitzeko ikerketa bat irekitzeko aukera, Marokoko poliziaren papera eskertu eta zoriondu du ordea. Azken orduetan eztabaidagai izan da, gainera, Ceuta eta Melilla hiri autonomoak Aliantza Atlantikoaren babespean sartzea ala ez.
Eta migrazioarekin lotutako beste berri lazgarri bat, oraingo honetan, Mexikoko mugatik gertu heldu dena. Gutxienez, 56 pertsona topatu dituzte hilik San Antonion, Texasen, errepide bazterrean abandonaturiko kamioi batean. Larrialdi zerbitzuak esan dutenez, litekena da beroagatik eta deshidratazioagatik hil izana, aireztapenik gabe baitzeuden gorpuak kamioian eta hori gabe. Azken egunotan, ia 40 graduko temperaturak izan dituzte inguruan. Eta gaur 4 hilabete bete dira Poloniako agintariek Pablo González euskal kazetaria atxilotu zutenetik. Ordutik kartzelan dago, inkomunikatuta bere familiarekin eta konfiantzazko abokatuarekin hitz egin ezinik. Hala salatu dute astelehen honetan Gonzalo Boye abokatuak eta Oiana Goiriena bikotekideak Gasteizko legebiltzarrean. Gustako lekidazt behintzet Espainiako gobernuen aldetik nia zuzeneko komunikazio bat eukitzie, esateko zikeran be zer da bizen eitzen, zer espero aldoten, ze erantzun jaso daben Poloniako gobernuen aldetik, eta badakit izile izen bideuela, sekretu izen bideuela, eta bueno, zikerame pribautik, sekretupin, totalmente munduko diskrezio guztitzaz, baina eskertuko neke zikerame azalpen bat, Espainiako gobernuen aldetik. Neuri zuzenien, beran emazte modun, gane usteot, zorri aztela, zeo zer, esatien. Eta besterik ez, hemen 4 hilabete pasaudiz, eta segiten gu bardin, eta eskatzen gune da, hasieran eskatuten genuen bardine. Telefono bidezko komunikazio zuzena, bizita balizetie, eta abogaduen bizitie, beran defentzie lantzen segiduteko, edo lantzen azteko kasuan. Eta kultura lorrean, agur bat, 8 urteren ondoren, itxi egingo dutelako Oian Eder Euskararen etxea Gasteizen. Ostegunean, Lier eta Lukiek taldeen kontzertua izango da Valerina Lorategian. Informazio horrekin utziko zaituztego, eta segituan itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin gaurkoan, Isabel González, Elkarrekin Podemos iuko legebiltzarkidea izango da gurean. Orain arte. Pasaden dizkan, batzeden 2 kanta euskaraz, ja. Eta hori hasi nintzen ja lan egiten hizkuntzarregaz. Eta hasi ginenean egiten bulkez dane lehenengo kantak, proposatu nion jangitzi zeratik ez dugu egiten erdia euskaraz, erdia ingeleraz. Eta momentu baten konturatu nintzen edo pentsatu nuen roi zeratik ez dugu ja egiten azorik euskaraz eta listo. Ze ondo funtzionatzen du, hizkuntza honek taldea gazon, orduan aurrera. Zure movida internazionalizatzeko modua da zure etxera begiratzea, jendeak hori apresiatzen du, ez dakit. Eta lehen esala rollo movida instrumentalizatzaile bat, ingeles abesten dugu, zen nahi dugu gure musika eraman rollo leku guztitara, ez. Zitzan rollo movida bat, tipo adolescente zarenean, ingeles entzute zu musika, bueno, bintzen nire kasuan. Ingeles entzute zu musika, inertziakin holan zoaz, baina hori, jendeak eskertze du rollo sobre hizkuntzan abestea, bai.
Kanten kontenidua askoz potenteagoa da, igual beste izketan igual zen apur bat tereagoa, eta hon askoz politikoa zentzu orokor baten, ez da? Baina, eta nola esango nuke, humanoagoa da. Bai, da tangiblea, ez dakit. Mundanoa, como, bizitzari buruz doaz kantak. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Gurutze Gorria Henry Dunant suitzarrak sortu zuen. Araban 3. Karlistadan jaio zen Estanislao Urquijo Ilandaluze orduko ahaldun nagusiaren eskutik eta beste 100 pertsonen laguntzarekin. 150 urte hauetan aldaketa anitz izan ditu erakundeak, izan ere hasieran zaurituak artatzeko sortu zen eta gaur egun beste helburu eta lan esparruetan aritzen dira lanean. Bere garaian sortu zen, gudan zeuden pertsonei zaintza emateko eta baina gure gizartea ere modernizatzen edo aldaketak ere izan ditu, eta horren aldaketan guk ere 150 urtean pentsatu hasi zen horrelako gaiekin, eta gaur egungo gaiak edo gaiak nagusienak dira erreflexiatuak, gizarte arloan behar duen jendea edo laguntza, eta hori da gaur izango zen Gurutze Gorriko beste arlo dituk, badauka ere gazte talde bat, osasun arloan ere lan egiten dugu, prestakuntza arloan ere, ez dugu enplegu arloan ere, ez dugu galdu beste gaiak ere, baina gauzak aldatu dira, gizartea aldatu egin da, eta Gurutze horrekin aldaketa horiekin batera, nik esaten dudan bezala, azkenean Gurutze Gorria niretzako da iceberg bezala. Azkenean punta bat bakarrik ikusten da, baina azkenean ura azpian gauza asko daude. Egun, Gurutze Gorrian parte hartzeko aukera eta modu desberdinak daude, bai aurrez aurrez, baita telematikoki ere bai. Baita ere gaur egun daukagu hori voluntario virtuala edo, adibidezuk ez dakit, hemen bizi ez bazara, edo ez badaukazu gure ordutegi barruan edo aukeran egiteko, badaude gaiak eta gauzak egiteko zure etxetik eta beste ordutegi batekin. Beraz, aitzakiak ez dago nahi baduzu Gurutze Gorriko parte izatea, aukera ezberdinak dituzu gurekin parte hartzeko. Urteurren hau ospatzeko hainbat jarduera burutu dira, horietako garrantzitsuena Suzien desfilea. Gauzia da errekonozitzea lehen egon diren voluntarioak, orain daudenak eta egongo direnak. Egin genuen martxa bat edo desfile bat antortxakin. Pandemiak eragindako egoerarekin batera voluntarioek gora egin zutela adierazten dute. Egoera zaila, baina zoriontzua bezala gogoratzen dute. Eskertzeko da, ze hori pandemia sortu zena eta hori jendea lantokiak eta itxita zeuden ez dakiz eta orduan jendean ez zuen, azkenean sentitzen zuen behar zait egin behar zuela, eta orduan pila bat jende urbildu zen Gurutzeraino, eta gainera hori ere, eman digo aukera ere, jendeari ezagutzeko zer egiten duen Gurutze Gorria.
Egunero legez, eguneko elkarrizketari ate irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Isabel González, Elkarrekin Podemos iuko legebiltzarkidea. Eguerdion. Eguerdion. Bueno, gaurkoa LGTBIQ+, arrotasunaren nazioarteko eguna, behatokiak salatu du gorroto delituek goraka egin dutela gainera azken aldian, horien larritasuna ere, baina datuen arabera, 2020-2021 batera, gorroto delitu horiek 47% gora egin dutela salatu dute. Nola ikusten duzu egoera? Bueno, lehenengo eta gain eskerrik asko egon bidatxagatik. Eta bai, arrotasun egunean, guk eskatuta ikusten dugu erasoen gorakada. Eta benetako zenbakiak handiagoak direla, jakinda, eraso guztiak ez direlako salatzen. Eta hori badakigu guk eta behatokiak salatzen du behin eta berriro. Zentzu horretan, garrantzitsua da gaur egun LGTBI pertsona guztiei esatea ez daudela bakarrik. Eta beraien bizitza garrantzia dutela eta indarkeria horiek prebenitu eta babestuko dituzten politikak guk zabaldu behar ditugula indarkeri hori desagertzeko. Atzokoan, egun honen atarian, LGTBI+ behatokiak proposamen bat luzatu zion Eusko Legebiltzarrari, lege propio bat egiteko. Prebentzio eta sentsibilizazio alorrean neurriak falta dira hemen? Bueno, jakina beharrezkoa da prebentzio eta sensibilizazioa eta sexu hezkuntza integrala haur nerabe gazte eta helduei aukera emango diena bere sexualitateaz gozatzeko. Orduan, baita ere anistasuna aitortu eta babesteko eta gure gizartean LGTBI-fobia sustatzen duten jarrerarekin amaitzeko. Horretarako, beharrezkoa dira. Alde batetik erakundeek bete behar dituzten legeak, eta baita ere, baliabideak eta benetako borondate politikoa, benetako aldaketeta sortzeko eta jendeak bere bizitzetan benetako hobekuntza sentitzeko. Horretarako lege bat behar bada, igual bai. Atzokoan ere, Madrilgo Ministroen Kontseiluak onartu zuen translegea, kongresurako bidea hartu du horrela, ultraeskuinaren gorakadaren testu inguruan datorren lege proposamena da. Nola hartu duzue Madrilgo kideek egindako lana eta ekimena? Egia zan oso pozik eta arro gaude azkenean tramitatu ahal izan delako trans eskubideak eta eskubide berdintasuna aitortzeko LGTBI legea. Zer nabarmenduko nuke? Alde batetik transexualitatearen despatologizazioa suposatzen du. Adingabe eta nerabe askori aukera emango dielako beren nortasuna aitortzeko. Eta gero, gure ustez, erreparazio historikoa izan da tortura bidezko terapiak debekatzea. Guretzako abia puntu on bat da, baina, hobetu dezakegula tramitazioan. Euskadi egingo den translegearen erreformarekin gaude, legebiltzarrean, transidentitate guztiak babestuko dituen lege bat, lege bate izatea espero dugu, horretan bihar dugu. Beste gai bati helduta, gaurkoan 4 hilabete bete dira, Polonian Pablo González kazetaria atxilotu zutenetik, ordutik Poloniako espetxe batean dago, behin-behinean, epaiketarik izan gabe, inkomunikatuta, eta atzokoan Eusko Legebiltzarrean hitz egin zuen familiak, Elkarrekin Podemosek ala eskatuta, zein da egoera, berririk alda? Ez dago berriri handirik, eta gainera atzo bere bikotea oiana egon zen parlamentuan, gure bidez, eta bere testigantza entzuna ahal izan gendun legebiltzarrean, guk eta beste talde parlamentarioak. Eta, impotentzia handia ematen du. Ezin dute bizitatu, ez ikusi, ez telefonoz hitz egin ere, kontsulak bakarrik bizitatu du. Eta oianak, bere bikoteak esan du, ez diotela berarekin hitz egiten zuen, Poloniako gobernuek uste duelako implikatuta egon daitekela, ustezko espiotza baten. Baina, zer gertatzen da seme alabekin? Ze errua daukate. Prentsa askatasuna ez ezik, Europako Batasunen espetxean dauden pertsonaren oinarrizko eskubideak
ere urratzen ari dira Pabloren kasuan. Dagoeneko 4 hilabete igarota, behin-behineko espezialdi horretan, epaiketa justurik gabe, eta aurreikuspenen arabera, hilabete gehiago ere egon daiteke egoera horretan. Nola baloratzen duzu Espainiako gobernuaren jarrera gai honekiko? Izan ere, atzokoan ere, Gonzalo Boye bere abokatuak salatu zuen, ez? Nola baiteko interes falta dagoela edo somatzen dutela. Bueno, Gonzalo bezala, atzo Oianak holan salatu zuen legebiltzarrean, Jose Manuel Álvarez ministroarekin hitz egiten duenean, ematen du ministroak Poloniarekin hobeto moldatu nahi duela Pabloren familiarekin baino. Eta, irrazionala da ministerioaren jarrera, haren gelditasuna, eta, Pablo bidegabeki kartzelatuta dago, eta ministerioa ez dirudi gauzan dirik egiten ari denik jakina familiarekin ez. Egunotan albistere izan da, Melillako harresia gurutzatu nahian hil diren 37 pertsonak, eta 11 zaurituak, 10 zaurituak. Zantzezek egin bezala ondo konpondutako afera bezala definitu daiteke honakoa? Bueno, ez noski ez. Adierazpen horiek lekuz kanpo zeuden, eta lehenik eta ben elkartasuna eta doluminak adierazun nahi dizkiegu hildako familiei eta zauritei. Eta bigarrenik berriaz den giza drama bat salatu behar dugu. Azken urteotan 2000 pertsona baino gehiago hil dira Europara Espainiatik sartu nahian. Mediterraneo itsasoa bera aire zabaleko hilerri bihurtu da. Eta, Melillakoa mingarria eta oso onartezina da. Oinarrizko eskubideak zapaltzen ari dira, identifikatu gabeko gorpuak lurperatzen ari dira, bizitza hobearen bila hil diren pertsona errugabeak dira, gerretatik edo tragedia pertsonalitatik iesi, ez dakigu zer gertatu den, nola, zergatik, badakigu pertsona asko hil egin direla eta zauritu asko ere Afrikara itxulita izan direnak eta ikertzea tokatzen da. Orain honetan Marokoko aldean izan dira gertakariak. Espainiako gobernuak erantzukizunik aldu honetan? Jakina, Espainiako gobernuak badu erantzukizuna. Hainbat, eta gainera, hainbat neurri har daitezke, adibidez lehenengo ikerketa independente bat egin behar da, bigarrena Espainiako segurtasun indarrek erantzunkizuna frogatzen bada, Grande Marlaska ministroa dimititu behar du. Eta azkenik migrazio politikak aldatzea tokatzen da. Erantzunkizuna estatuen artean banatzea eta migratzaile eragiten dieten politikak erdigunean kokatzea. Ezin da izan mugetan giza eskubiderik ez egotea, jendea animaliak bezala tratatzea, eta ez da duina eta demokrazia baten lotsagarria da. Horrelakoetan askotan Melillara begira jartzen gara, baina ezin ahaztu gurean ere, Irungo muga horretan gertakari lazgarriak badirela, zenolako balorazioa egiten duzue? Bueno, asuntoa da, Bidasoa zubian jendarmeak daude, eta Beltza Bazara gelditzen zaitu, eta atxilotu egiten dute, edo devoluzionez kariente diritxonak praktikatzen dituzte. Horregatik, bizitza askok jartzen dira arriskuan, pertsona askok, uretan sartzen dira eta hiltzen dute, hori da, eta arrazakeria instituzionala egiten da azalaren koloreagatik. Melillan gertatutako honek iaia bat egin du Madrilen bihar eta etzi ospatuko den NATOren goi bilera horrekin, eta berriro ere, entzun dira NATOren aurkako aldarriak kaleetan, 80. hamarkadako aldarri horiek berreskuratu dituzte kaleak berriro. Bai, egia esan, NATO sartzen denean giza eskubideak amaitzen direla. Estatu Batuetako eta NATOko gerrek 300.000 baino gehiago zibil hil dira, eta iaia 40 milioi desplazatu utzi dituzte 20 urtetan. Nire talde politikoak, nire talde parlamentarioak salatu dugu NATOaren goi bilera hau. 37 milioi euro gastatuko dute ekitaldi hau antolatzeko. Diru hori beste esparrutan ipini daitezke, adibidez hezkuntzan, arma gisa,
erabili aldira. Bide diplomatikoak alden egin behar da, eta gu da ezaren gizartea gara eta Ukrainako gerra eta beste gerra batzuk ezin dira konpondu armadak elikatuz eta armak emanez. Hain zuzen ez, horri buruz hitz egingo da, besteak beste NATOren goi bilera horretan ez, migrazioari nola aurregin mugaen kontrola areagotzeaz eta gastu militarraren handitzeaz ere zer deritzozue? Bueno, esan dudan bezala, gerrak ezin dira elikatu. Arma gehiagorekin eta armekin ez dira konpontzen. Orduan, bide diplomatikoak eta bakebideak hartu behar dira. Gurera itzulita, asteburuan Osakidetzaren aldeko mobilizazioak izan dira, salatu dute sindikatuek eta langileek eta herritarrek Osakidetza desegiten ari dela, besteak beste. Osasungintza publikoaren osasuna, nola ikusten duzue? Bueno, osasun publikoa ahultzen ari da Euskadin eta hori ikusten ari da, ikusi ditugu kaleko manifestaldietan, baina ikusten ditugu pandemiatik ona hainbeste aldiz salatzen dute Osakidetzako langileek. Larrialdiak izten ari dira, ambulategietako ordutegiak murrizten ari dira, pazienteak klinika pribatutara bideratzen dituzte, langileek beren egoera salatzen dute, eta erabiltzaileak kezkatuta gaude. Zita telefoniko baten zain gaude igual astebete edo espezialista baten zain hilabete batzuk. Hori esek komentatu dituzunen aurrean, ezaterako adibideak jarri dituzu, Gotzone Sagarduy osasun sailburuak behin eta berriro esetatzen du ez dagoela inolako murrizketarik, ez dagoela inolako pribatizatzeko joerarik, nola ulertzen dituzue horrelako adierazpenak? Bueno, uste dut adierazpen horiek mundu guztiak bezala ulertzen ditugula. Nahikoa da gure inguruan gertatzen ari dena begiratzea. Guk adibidez, nik Durangon bizi naiz, eta Durangon aldaketa kultural hori bizi dugu. Osea, mamografiak egitera, froga diagnostikoak egitera, edo COVID txertaketa hartzera Gernikako ospitalera joan behar gara, eta ez dago garraio publiko zuzenik. Naiz eta gure referentziako ospitalea galdaketa izan, hori izan da aldaketa kulturala, eta hori da bizi duguna gure gorputzetan. Erreferente izateari usten ari dio Osakidetzak? Evidentzia bate ukatu arren evidentzia ez da aldatzen, eta Osakidetza ja beste fasetan dago. Osakidetza izan zen hori aitzandari bat, baina momentu honetan hemen bi abiadurako osasunaren aldeko apustua egin duela gobernuak, eta bata da publikoa poroentzat eta pribatua aberatzentzat. Eusko Legebiltzarrean, eztabaida puri-purian dago baita ere hezkuntza itunarekin lotuta, zer moduz doaz negoziaketak? Bueno, itunaren negoziaketak bukatu ziren martxoan. Guk hezkuntzaren itunea babesten dugu eta mimoa babesten dugu, mimoarekin. Sartu ginen azken momentuan, baina lortu genuenean eskola publikoak sartzea itunean, bere lekua kokatzea itunean, eta segregazioaren kontrako neurriak ezartzea. Neurri zehatzak sartu genituen. Itun politiko bat da, marko orokor bat ipintzen du, hezkuntzako legearen idazterakoan norabidea markatzen du, eta legearen zirriborra heldu arte, adi egon behar gara, gobernuak zer ateratzen dituen. Pasaden astean ez aurrekoetan, kezkatuta agertu ginen planifikazio dekretuarekin, momentu honetan itunen ordenarekin kezkatuta gaude, eta kezkak sortzen direnean jarraipen maila dekogu eta jarraipen mailara eramango dugu. Aurreko astean bildu ginen, datorren astean bilduko gara, eta kezka guztiak han planteatzen dira. Beti esaten dugu gu itunean gaudela, baina horrek ez du esan nahi legea babestuko dugunik. Isabel González, Elkarrekin Podemos iuko legebiltzarkidea, mila esker, gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko, Leire.
Eta tarte bat, eta jarraian itzuliko gara, eguneko solasaldiari heltzeko gaurkoan, gurekin izango ditugu Maialen Ferreira eta Carmelo Landa, orain arte. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, Hamaika egin. Arabako bertsolari txapelketaren finala Peru Abarrategi Aramaiotarrarena izan da. Oholtza gainean lagun izan zituen Manek Sagirre, Oiane Perea, Iñaki Binaspre, Xabi Goa eta Paula Milburu. Askotan esan dut ja, uste dut oso zaila dela kanpotik ezagutzen ez gaituen jendearentzat imaginatzea, ez azkenean ez diot ona baizik eta oso harreman estua da. Zeitik lau ginen hemengoak, Aramaiokoak, 5. Oiane nire lankidea da eta 6. Binaspre betidanik oso harreman estua izan dut berarekin eta egia esan konplizidade maila oso altua geneukan eszenario gainean eta uste dut horrek ere lagundu zidala. Manez niretzat, nire bizitzan izan da fase asko pasatu ditu Manezek, ez? Zuk dituzunean 10-11 urte eta bertsoa gustatzen zaizkizunean Manez da zure referentea. Ondoren bertso eskolara apuntatzen zara eta Manez da zure irakasle. Gero abesten duzu derrepente berarekin batera, orduan da bertxokidea, bihurtzen da zure laguna. Niretzat oso pertsona berezi bat da, berak ere badaki hori. Eta, baina egoera berezia zen eta egoera hori berarekin partekatzea izan da la leche niretzat. Bere etorkizuna bertsolaritzan positiboki ikusten du, egiten duenaz disfrutatzen, alegia. Bestalde, Arabako bertsolaritza momentu oso onean dagoela antzematen du. Pentsaten naizela aspertuko bertxotan, ez diot nire buruari helburu handiegiri jarriko. Gustatuko litzaidake, nik uste dut orain arte disfrutatu dudala. Eta gustatuko litzaidake mendik aurrera ere disfrutatzea. Ez badakit azkenean nola bertsolaritzan momentuko kontua izaten den, egun batzutan tokatuko zaidala pixka bat txarrago kantatzea eta beste batzuetan pixka bat hobeto. Espero dut ez frustratzea gehiagi txarto egiten dudanean, eta ez da ere burua ez dadila goregi joan ondo egiten duzunean, así que nik uste dut dagoela momentu oso honean. Beti izan gara nahiko, esango kritikatuak ere ez, baina nahiko itzalean bizi izan gara, Araban, bertsolariok. Orain ikusten da gazteak, nire adin ingurukoak, 25-25 gazte pila bat daude, eta 14-18 eta gehiago, ez? Eta uste dut horrek ondo hitz egiten duela, Araban egiten ari garen lanari buruz, eta esango nuke, osasuntsu dagoela momentu honetan, eta horrek pixka bat etorkizuna ere bermatzen duela. Euskal Herriko txapelketan aritzea ilusioz eta gogotsu hartzen du, halaber ardura puntu batekin ere.
Hori izango da gozada bat, ez? Azkenean karambola asko behar dira Arabako bertsolaritzan leku horretan amaitzeko. Euskal Herriko txapelketa 4 urterik behin jokatzen da, eta bakarrik 2 pasatzen gara Arabatik. Baina bai, tokatu zaitea bestea, izango da oso bertsolari honekin inguratuta, ni saiatuko nahi saldudanik eta ondoen egiten. Ardura puntu batekin hartzen baita ere Arabaren representazio hori, baina disfrutatzen saiatuko nahi. Bertsolaritza modu desberdinetara bizi daitekeela uste du eta gainera euskara modu ludikoan bizitzeko aukera ona bezala ikusten du. Txapelketa irabazi izanak berarentzat eta familiarentzat oso garrantzitsua izan dela onartzen du. Eskolaz eskola aritzen naiz bertsolaritza ematen 10 eta 11 urteko txikiekin. Zer esango nieke? Gustatzen bazaie jartzeko, ez? Azkenean pixka bat igual lotxa ematen du hasieran. Nik uste dut hortik deno pasatu garela. Baina, gustatzen bazaie animatzeko. Eta uste dut gainera euskara modu ludiko batean bizitzeko modu ona dela bertsolaritza. Bakoitzak investigatzeko, ez? Ea zer gustatzen zaion egitea eta jakin dezala beti izango duela gure laguntza, beti izango duela nagusiagoen laguntza eta egingo dituela lagun ederrak bertsolaritzaren barruan. Txapela eman nion Amonari eta gero igual luzera orain konturatu naiz igual ezela izan erabakirik onena, ze Amonak ez du soltatuko txapel hori inoiz. Orduan, por si acaso, ospakizunetara joan ginenean, por si acaso txapelara maiora bidali nuen. Horrek ere joko pizka bat eman zuen, etortzen ziren lagunak eta jartzen zizkiaten bizerak eta horrelako kontuak. Bazileo sano bat izan genuen horrekin ere, eta oso ondo pasatu genuen, nik uste dut nik disfrutatu nuela, nire ingurukoak ere pila bat disfrutatu zuten. Eta txapelarekin, suposatzen dut, Amonarentzat ez baldin bada, gurasoentzat izango dela, eta batak edo besteak etxean izango du eta zaindu esatela ondo. Uztaren ia iritsita, hasiak garabiltzen, harri guztien artetik, ari gara loratzen. Batek aztarazi nahi izan zuen auzolan azere indako hazi guztiak nekez birrinduko dituztela haien harriez. Uztaren ia iritsita hasiak garabiltzen harri guztien artetik arrakalak bilatzen. Uztaren ia iritsita hasiak garabiltzen, harri guztien artetik, ari gara loratzen.
legez, solasaldiari atea irekiko diogu eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Maialen Ferreira, eguerdion. Eguerdion. Eta Carmelo Landa, eguerdion. Eguerdion, bai. Bueno, gaur ekainak 28 LGTBI errotasunaren eguna gaurkoa, aldarrikepanerako eta borrokarako eguna, kaleak beteko dituzte gaur Euskal Herrian, aldarri horiek hain zuzen ere ekimen eta mobilizazioak izango direlako hiriburu eta herri guztietan, kolektibo honek sufritzen dituen erasoak salatzeko eta aniztasunaren aldeko errespetua eskatzeko, ez? Eguneroko aldarri horiek gaurkoan indar berezi hartuko dutelako. Izan ere, LGTBI komunitateko kideen aurkako gorroto delituak hasi egin dira azken aldian, horiekin lotutako garrantzia ere, eta hain zuzen, datuek diote, 47% egin dutela gora, 2008-tik 2021-era. Inigo Aduriz kazetariarekin, eldiario.eseko kazetariarekin, aztertu dugu egoera. Kolektibo horrek izugarri jasaten ditu eskuin muturraren diskurtsuaren gorakadak eragiten dituen eraginak, ez? Indarkeria eta agresioak eta jipoiak geroz eta gehiago gertatzen dira gure kaleetan, eta horren aurrean administrazioak egin behar dutena da legeak onartu eta LGTBI kolektibo hori abestu, ez? Hortxe esandakoak, salaketa eguna gaurkoa, garratzi berezia, ez da, hartzen duena? Bai, alaxe da, eta inigok esaten dago moduan, nire ustez normalizazio bat dago, eta azkenaldi honetan normalizazio hori asko handitu da. Gaur adibidez, ikuspegik informe berri bat atara dau, non agertzen da Euskal Herritarren 13%ak eraso fisikoen, LGTBI pertsonen aurkako eraso fisikoen lekuko izan direla. Eta 10 pertsonetatik 4 irainak entzun ditu, nosbaitzen. Eta gainera diskriminazio handiena lanean sentitzen eta sufritzen dute kolektibo honek, eta hori oso larria da. Politikak sortu behar die, kolektiboa babestu eta alakoak egin. Ez da normala, alakoak jasatzea zure lantokian. Carmelo. Bai, horre aipamen bat eginda eta lotura bat, nolabait esan transfobia eta homofobia eta fenomeno hauek eta eskuin muturra nolabait lotuz, ez da. Bai, lotura nabarmena da, esan nahi dut, eskuin muturraren gorakada bai alderdi politiko esala, bai gobernuak ere eskuin muturrekoak antolatu diren neurrian, Hungariakoa, Orbanena, eta hori fenomeno hori nabarmendu egin da, baina ez bakarrik, nik uste dut ez dela bakarrik eskuin muturrera edo korronte politiko bati atxikitako joera, transfobia eta homofobia dira, nik uste kultura zaharkitu, baina oraindik ere gizarte honetan, gure gizartean, indar handia eta sustrai sakona dituen kultura zaharkitu eta atzerakoi bat dago hor fondoan, eta irainak eta insultuak adibidez, orain gizartean ikusi egiten dira, eta hortik hurrengo pausua erasoa izaten da, eta erasoak gorakadoaz. Orduan, hemen adibidez eskuin mutur politikoaren presentzia ez da ina handia. Da aldiz, horrek adierazten du arazo sakonagoa dagoela. Nik uste pausuak eman direla, lege berria datoz, bai estatuan, da bai hemen ere etorriko dira, pentsatzen dut. LGTBI eta plus mugimendu hori babesteko eta horren alde egiteko, baina nik uste dut egun bat baino gehiago behar dela, egunerokotasunean edatu behar dela kultura berri bat. Eta pentsakera berri bat, jendearen artean arraza motiboengatik edo sexu motiboengatik edo bereizketa motiboengatik tratu txarrik eta erasorik eta gainditzen dituen kultura bat behar dugu. Nik uste alegin handi bat egin behar dugula komunikabideetan, hezkuntzan, gure artean, kuadrillatan, hori guzti hori gainditu eta kultura berri hau finkatzeko Euskal Herrian ere, nik uste dut. Hezkuntzan jarri behar da beraz arreta sentsibilizazio horretan prebentzioan nola ikusten duzuzuk, Maialen? Bai, hezkuntzan eta bai, Carmelok esan dagoen moduan kuadrillen artean. Nik adibidez, asteburu honetan, nire errixen egonaz, arrasaten, eta egonaz pentsatzen ez da, nire edadeko pertsona gehi bakar bat,
Eta hori, badaz, baina ez daukie normaltasunez ez dute ikusten, kuadrillan oso zaila da esatia ez ezken niri mutila gustatzen zaizkit, eta gehien bat hori gertatzen da mutilekin. Ze badaz neskak, askatasun osoz, orain hasi diezela esaten ez, neskak gustoko dituztela, edo biak, neskak eta mutilak. Baina mutilen kasuan niri asko harritzen nau, hori, ez izatia ez normaltasun bat, ez lagunen artean, eta ez esateko eske niri mutila gustatzen zaizkit. Iruditzen zaizue agian hori argiagoa dela herri txikietan? Beldur hori, armairutik ateratzearen zalantza hori herri txikietan antzematen da gehiago hiri handietan baino? Segureni bai, nik testingurugiak ezagutzen ditut, baina fenomeno oso edatua da herri txikietan da ondietan ere bai. Herri txiki inferno handi esaten da, eta oraintxu movimentu horren ordezkari batez Oriña Rodríguez ikusteot esan duela, ez da, armairu handiegia daukagula oraindik hemen, gure artean armairua oso handia dela. Eta zergatiak egongo dira, nik uste gizarte giroan, kuadria giroan, kale giroan, nik uste kultura sarkitua eta jarrera erasokorra oso edatua dago oraindik, ez jakintasuna alegia, hori ez jakintasuna da, eta hori nabarmendu egiten da gehiago herri txikietan biztan da. Da jentea bildurra du, eta errepara du, eta ez du kanporatu nahi, bere jarrera zein den, da nik uste du fenomeno hori oso kezkagarria dela, eta adierazten duela hemen zulo beltz handi bat daukagula oraindik gizartean. Eta hori gainditu behar da modu kulturalean eta hezkuntzan. Eta erasoa ematen derean, noski erasoen errepresioa eta isolamendua ere provokatuz, nik uste importante dela. Aipatu duzunez, Zuriñe Rodríguez, Udergintzako kooperatibako kidea, baita ere Iruki Larrosako kidekin batera, Legorretan bertan egin dute diagnostiko bat udalaren eskutik, bertan LGTBI herritarrekin bildu dira, beraien kezkak eta zalantzak batu dituzte, hain zuzen ere herrian gustorago egoteko, gustorago bizitzeko, politika publiko berriak egiteko, horien bizitza bizigarriagoa egiteko. Berarekin izan gara, Zuriñe Rodríguezekin izan gara gaurko magazinean goizean, eta horrek azaldu digu zertan datzan diagnostiko hori. Bi titularrekin geratuko nintzakeni, batetik Legorreta herri txikiak armairu handi bezala funtzionatzen dutela, esango nuke, beraz erronka handia da, jende asko herritik juten da, migratzen du, exiliatzen da, bere identitatea eta orientazioa askatasunez bizitzeko, baina aldi berean ere, Legorretan, LGTB jendea, Legorretan bizi nahi du. Beraz hor, kontradikzio badago, eta ere badago aukera aldaketarako, ez? Jendea uste du herri txikietan aske izateko, edo nahi du aske izan, eta hortarako aldaketa batzuk eman behar dira, zen askotan herri txikiak inferno handiak dira LGTB komunitatean. Zurinek kontzeptu bat aipatzen du, sexilioa, eta hause da ez, herri txikietatik hirigunetara alde egitea, hain zuzen ere, anonimotasun gehiagoren bila, edo taskatasun gehiagoren bila, ez? Hori gertatzen dela ikusten duzu? Bai, gertatzen zan, eta ontxe gertatzen da, nik adibidez nire launera artean ikusten dut. Osea, Fatia igual Madrilera ikastera, eta gero bueltatzea, eta santen normaltasun osoz, ez ezkeni gehi naz, ero lesbiana naz, ero bisexuala naz, ez? Eta hori, askotan pasatzen da. Getxon adibidez, hau proiektu polit bat dela, daiela bilatzen, ez? Hainbat pertsona nagusi LGTBIkoak, eta oso zaila, eurekin egon hasitze egiten, eta oso zaila dela aurkitzea getxon, eta hori ez dela herri txiki bat, hiri bat modukoa da, baina aurkitzea LGTB pertsonak nagusiak dienak, eta askotan fan indielako. Bilbora, edo Madrilera, edo Bartzelonara fan indie. Bai, nik kasu konkretak ezagutzen ditut, eta gure herrikoa dira, esan edote alde egin behar izan, eta bizitza beste leku urrun batean birrantolatu beharra, larria da, baina hola da, eta motivazioa hau zen, ez da. Nik uste dut aipagarria dela, eta oso txalogarria Udergintza edo Iruki Larrosa edo alako erakunde kooperatiba forma hartzen dute gainera, eta egiten duten lana, baina horrez gain nik uste instituzioen lana beharrezkoa dela. Eta herri txikietan udalak eta udaletako
kultura arloak eta gizarte arloak eta implikazio zuzen bat nik uste hartu behar dutela. Herri guztietan, da bereziki herri txikietan, nik uste hori ezinbestekoa dela giro aldatzeko. Da erreprimitu egin behar dena da justu jarrera homofoboak eta transfoboak. Hoiek erreprimitu behar dira. Ze hoiek askotan, askatasun oso saltzen dira kuadriatan eta alardea egiten da. Alardea jaietan hain eztabaidatua denean, halako alardeak egiten dira gure herri txikietan. Nik jaietan ikusi izan ditu gure herrian bebai, ezta? Da hori da erreprimitu behar dela. Da nik uste jentea jarrera aktibo bat hartu behar du, eta instituzioek ere bai. Da hori instituzio hori gurbilena udala da, eta nik uste udalak jarrera aktibo bat hartu behar duela homofobiaren kontra eta transfobiaren kontra. Nik uste dut hori beharrezkoa dela. Eta adinaren arabera ezberdintasunik ikusten duzue, aipatu berri duzu, getxone ontzen ari diren proiektu hori, bilari direla LGTBI plus komunitatea adinekoen artean, baina zailtasunak dituztela, aipatu duzu agian batzuek edo askok kanpora joan direlako, baina agian izan daiteke ere, gazteen artean agian normalizatuagoa dagoelako gaia, baina adin batera altzerakoan armailura berriro sartzen direla. Nola ikusten duzue? Segurunek hori gertatzen da ezakite, nik ikusi dut adin guztietako jentea ditula arazoak eta batzutan ondorio oso larriak izan dira, ez dago ainorrun ondarrun gertatu zen, ez da, suizidioraino eraman zuena, eta suizidio militante bat izan zen azkenean, salatzeko gizarteak ze, hor bai, zorionez eman dira pausu batzuk, nik uste garai hartan gaixotasun bezala tratatzen zen, da medikuaren premia zegoen, hain zuzen ere transak bere nahia betetzeko, eta orain hori desmedikalizatu eginda legez, da nik uste dut pausu importante badala, baina gizartean oraindik orain dagoen giroa oso opresiboa da, nik uste, eta hor adik guztietako jentea sofritzen du. Agian nagusie gehiago, ez daukate gazte antzeko edo berdin diren gazten apoioa, edo oro har kuadriako gazten apoioa, falta zaie, eta behar bada gehiago, baina adik guztietan ikusten du nik arazoa bai. Egoera honen aurrean, atzokoan behatokiak Eusko Legebiltzarrari eskatu zion lege propio bat eratzea gai honi heltzeko, ezta? Esaterako prebentzioa lantzeko, gertakari hauek ez emateko, edota gertatutakoan arreta integrala eskaintzeko. Horrelako neurriak falta direla antzematen duzu? Bai, asko falta die, eta ez bakarrik hezkuntzan edo kaleetan, adibidez, kirolan oso zaila da esatia homosexuala zarela. Eta txikien artean hori asko ikusten da, nik adibidez lehengusinak ditut, eta txikiak die, eta biak neskak die, eta futbolera jolazten dute. Nire lehengusina da supera usarta, eta bera esaten dago eskeni bisexuala naz, eta 7 urte ditu, baina, holan izan bida ez, baina jentia berarekin sartzen da. Eta hori ezin da onartu, eta gainera kirola egiten ari dagoen moduan, berak kontatzen zuztan, asko ondo pasatzen dut, baina jendeak zeo zer esaten dut, eta hori ez da normala, lege bat egon bida, eta alakuak zigortu, ezin zari izan behar ausarta zuzaren moduan azaltzeko ez, normaltasun osoz azaldu behar zaren moduan. Bide luzea egiteko dagoela argi, eta gaur bezalako egunak oraindik ere beharrezkoak direla ere mahai gainean da. Gaiz aldatu behar dugu, izan ere Naziometroaren 4. ikerketa aurkeztu dute Lesforo Monzon Euskal Herrigintza Laborategiak eta burujabetzari eta estatu politikoari lotutako ohiko galderez gain, hezkuntzari buruz ere galdetu diote gaurkoan, aurtengoan, herritarrei. Asier Etxenik soziologoarekin hitz egin dugu, eta horrela labur bildu digu pixka bat ikerketak emandakoak. Eta kasu honetan Naziometroan hezkuntzaren gai edo ertz ezberdinetan sakondu dugularik, nik esango nuke batetik, badagoela Euskal Herriko ikuspegitik gogo bat Euskal hezkuntza horren zutabeak izan daitezkeenetan urratsak emateko, bai euskalduntzean, bai kurrikulumean, bai segregazioaren kontrako mugimendu horren kontrako neurri zehatzetan, hainbat eta hainbat, eta badagoela borondate bat, nolabait abertzaleak direnetatik haratago, pixkat Euskal hezkuntza sistema guzti horretan harremanak trinkotzeko.
hainbat puntu, ari mutur dituen gaian, naziometroaren galderen arabera, baina titularretako bat izan daiteke, Euskal Herri osoa hartuko lukeen hezkuntza sistemaren alde legokeela herritarren zati handi bat. Dudarik gabe, baina ez bakarrik hezkuntza sistemaren alde, nik uste Euskal Herri osoa hartuko lukeen administrazio politiko-sozial bat behar duela aspaldi herri honek. Eta hau hezkuntza sisteman azaleratu egin den datua da, fenomeno horren edo nahi horren agerpen bat. Oso interesgarria izan da, eta interesgarria da zentzu positiboan eta negatiboan. Hemen atera den naziometroa esango du zergatik. Nik uste nabarmendu egin duela hemen falla estrategiko bat dagoela. Euskal alderdien batetik eta Euskal alderdiak dira hain justu ere Euskal Herria erreferentzia mailatzat hartzen dutenak, ezta? Eta gero gizarte batez ere, gizarte barruko euskaldunen nahiaren da borondatearen, da batzutan erdaldun askorena ere bai, ezta? Hor falla estrategikoa dago. Hor dago haustura estrategikoa, nik uste oso larria, eta hemen nabarmendu egiten da. Da hori zuzendu egin behar da. Zer esan nahi dut honekin? Gero eta gehiago, Euskal Alderdien da instituzioen referentzia mundua segregatua da. Hemen segregazioa hitz egiten da, oso modu impropioan. Segregazioa da Euskal Herria hartu eta hiru zatitan segregazioa. Hori segregazioa da. Eta hori maila instituzional da maila politikoan ari da sakontzen, nik uste. Eta aldiz, herritarrok nahi dugu Euskal Herri mailan egitura administratibo politiko bat. Eta hor dago falla bat, hor dago falla estruktural bat. Nik uste ez direla ondo kokatu, dau sakoneko kritika bat da, ez direla ondo kokatu Euskal alderdiak estrategia egokian. Girota gehiago bihurtzen ari dira estatuen barruko eta beraz menpeko azpimultzo. Eta jendea konturatzen da, talako inkestetan ari dira agertzen datu horiek. Horrekin lotuta, egin duzun lotura hori, beste galderetako bat betikoa, estatus politikoari begira, erabakitzeko eskubideari, buru jabetzari buruz, erabakitze eskubideen aldeko jarrerak goraka jarraitzen duela, hori da beste titularretako bat, eta izan liteke, Espainiako eta Frantziako estatuek erreferendum baten bitartez eginikoa. Hain zuzen erabakitzeko eskubideren alde lanean diardu gure esku plataformak, eta larun bat honetarako ekimen bat prestatu du, Pirinioetako bidea, Pirinioak arkistatuko dituzte erabakitzeko eskubidearen alde, eta referendum hori eskatzeko. Entzungo dugu Josu Etxaburu. Momentu batean aipatzea herritarron buruan edo lehentasunetan ez omen dago, estatus politikoaren inguruko kontu hau, baina ez aitortzea ostera, behin eta berriro mairatzen diran eta plazaratzen diren hainbat argudiok ere desmobilizatu egiten dutela, esaterako ez dela tokatzen. Nolatan ez da tokatuko ba? Estatus politikoaren eztabaida hain garrantzitsua da, gure 21. mendeko etorkizuna, herri gisa, zera egingo duena, markatuko duena da. Beraz, guk espero duguna da, naturaltasunez, eztabaida hori ematea, eta batzuren eta besteen argudioak mairatzea, herritarron parte hartze hori ere hor gauzatzea, eta gero, herritarrok erabakiko dugu zein nahi dugun izatea gure estatus politiko berri hori. Maian. Arrazoia dauko. Betik esaten dute ez dagoela lehentasun bat, ez dagoela tokatzen eztabaida hau eukitzea. Eta niretako arrazoia dauko, esaten dagoenean herritarrok parte hartu behar dugula, baina ez zaie interesatzen herritarrok parte hartzia debat horretan, orduan ez duzku ematen aukerarik. Eta lehen Carmelok adierazi dagoen moduan, niretako euskaldunen arteko, ez dakit, badibidez, Nafarroan egon nazi ikusten inkesta horren datuak, eta 42% euskaraz ikasi nahi dau. Baina kaletan, beste inkesta bat gaur plazaratu dana, esaten dago kaletan bakarrik, 90% bakarrik gazteleraz egiten dutela. Orduan, zer nun dago arazoa? Nahi, bai, baina gero ez egin, orduan sistemaren errua da, ez dakit. Begira, nik uste
gai hau alde guztietatik begiratu behar dela, eta ez bakarrik batetik bestela ez dugu soluziorik aurkitzen. Eta hemen hezkuntzaren aipatu da, eta hori da alde bat, baina aldeak esan edot arazoa da multiformea eta alde askotatik tratatzeko. Adibidez, hemen esaten da, eta oso interesgarria gainera, mobilizazio bat dagoela, eta nik uste dute arrakastatxoa izango dela, ni neu parte hartuko dut alduan neurrian, gure esku dago kantolatuta, ez da, erabakitzeko eskubidearen aldekoa. Oso garrantzitsua da. Baina, erabakitzeko eskubidea lehen kontua. Ezin dugu estatuen baimenaren menpe jarri. Da hor trampa egiten da galdera batean, da hau esan behar dut. Esaten zaio jenteari, zu erabakitzeko eskubidearen alde zaude? Bueno, da esateote, batzu bai da besteak ez. Baina estatuak baimentzen badu edo adostu egiten bada orduan, orduan bai, klaro. Bueno, 3 adibide ipiniko ditut, Eskozia, Katalunia eta Irlanda. 3 kasutan, une honetan, erabakitzeko eskubidearen alde dago populazioaren gehiengo absolutoa, da ezin dute praktikatu zergatik. Estatuak, kasu bakoitzean, debekatu egiten duela. Eskozian Johnsonek esan du, ez dago beste referendunik. Amigo, horre bakarri nahi du, berak irabazten duenean, referenduna. Ordan norena da eskubidea, betoa dauka estatuak. Bigarren, Katalunian, ikusi dugu ze gertatu den. Gehiengo absolutu batek nahi zuen eta gainera nahi zuen independentzia, eta estatuak esan du hori sedizioa da, zigorra. Eta Irlandan Brexita sartu dute tarteko, hau da berriro Johnson, berriro Estatu Britaniarra, erabakitzeko eskubidea baldintzatzeko, hau da. Ezin da planteatu eta trampa egiten da, inkesta batean edo galdetegi batean populazioari eskaintzen bazaio imposiblea den, ezinezkoa den baldintza bat. Ze, klaro, bai, zuke Madrie baimena ematen badu nahiko zenuke egin den, baimena ematen badu. Da no pentsatzen du inoiz Madrie baimena emango duela independentziarako, inoiz ez, ordan mesedez. Joka dezagun ondo, bigarren, zer egin behar da? Badago biderik, bai, non dago kontradizioa, begira, Euskaldunoi eskaini behar zaigu edo besan da geuk antolatu behar dugu bide bat, demokratikoa eta zuzena independentziara doana. Eta aukera hori eman, aukera gauzagarri bat eskaini jenteari. Eta legitimazioa ez estatu, hau da, estatu menperatzailean aurkitu, nazioartean aurkitu behar dugu legitimazioa. Nik uste klabe horietan argitu behar dela diskursoa. Alderdi Euskaldunek une honetan ez dute argitzen diskursoa maila horretan. Populazioari esaio, Euskal Herriko populazioari esaio nahi duena eskaintzen proiektu edo formula politiko gauzagarri bezala. Eta ari dira estatuen menpe kokatzen da beraz trampa horretan erortzen. Nik uste dut hori dela arazo larri bat une honetan daukaguna. Erabakitze eskubidea bai, baina zer erabaki? Bai, justu, gu nahi dugu erabaki proiektu propio bat, independentziara doana, hemen nazio bezala Euskal Herri osoan antolatzeko bai hezkuntzan, bai beste arlo guztietan antolatzeko gai egiten gaituna. Eta populazioa nahi badu euskara ikasi eta euskara doan ikasi, orduan medioak eman behar zaizkio. Ez zaizkio ematen. Hortxe dago ere eztabaida, ez da Maialen, nola egin, nola gauzatu, ez, erabakitzeko eskubide hori Espainiar eta Frantziar estatuen menpe, badirudiena iazinezkoa dena, ala alde bakarrez ere, ikusi dugu zen nolako ondorioak ekarri dituen Kataluniar herriarentzat ere, ez? Baina baita ere, Carmelok aipatzen zuen, bestelako bideak ere badirela, alternatibak ere badirela, nola ikusten duzuzuk gaia, eztabaida hau ematen ari da jendartean? Eztabaida bai ematen ari da. Gauzia da, ez daukagula alderdi politikoen babesa, orduan mugimendu sozialak, manifestazioak, olakoak garrantzitsuak dira, baina ezin gara engainau. Osea, badakigu politikoen aldetik ezin dugula asko, espero. Ni ados nago Carmelokin horren aldetik, osea, ez dozu Madrilen baimena behar baldin badozu, edo hemen Eusko Jaurlaritzako baimena nahi baldin badozu ez dozu aurkituko. Orduan kalean mobilizazioak egiten eta herritarron aldetik hau aurrera eramaten behar bada zer lortu dezakegu baina. Nik uste badagola bidea. Bueno, inoiz historian, nik historialaren naiz, da hori landu dut, historian inoiz ez da erreza izan pausu hori, hau da independentziarako pausu hori, eta ez da inoiz erreza izan, baina herri askok eman dute. Espainia imperio zabalo bazen, eta gaur egun, nahiko murritza da, eta oraindik gehiago murriztuko da, oinarri faltsua dauzkalako.
Eta hemen Kataluniak eta Euskal Herria gutxienez nik uste, eta Frantziaren menpe Euskal Herria Korsikak, adibidez, pausu hori nik uste emango dugula, ez da. Ez da erreza izango, baina emango dugu. Orain, behar dena da koherentzia barne mailan. Eta koherentzia hori ez da gaur egun tamalez alderdi euskaldunen aldetik agertzen den jarrera. Nik uste akatza handi bat, momentu honetan ja esan daiteke, begira zer gertatzen ari den etorkinen gaian adibidez, ez da? Edota berriro ere NATO berpistearen da gerra tresnak elikatzearen, orain Madrilen dago, bilduta gailur bat, eta zer dakar, gerra gehiago, armamentu gehiago, menpekotasuna handiagoa. Eta Estatu Espainiarrak, Sánchezek berak, begira ze jarrera benetan arrazista eta imperialista agertu duen Ceuta eta Melillako gaian justifikatuz erailketa masiboak, ez da. Hora, alderdi horiek eta gobernu horiek apoiatzea modu taktikoan une honetan ja esan daiteke akatz larria izan da. Horrek ez dauka biderik ez darama progreso bide batera. Da nik uste aldiz bai Euskal Herria, Katalunia alako nazio herri txikiek antola dezakegu bestelako etorkizun bat, bai geure kabuz, barrura eta gero modu integratuan ere bestelako Europa batean. Nik uste hori behingoz argi ikusi behar dugula eta koherente jokatu barruan Euskal Herrian bertan, uste honik. Hemen utziko dugu horko solasaldia. Eskerrik asko Carmelo Landa eta Maialen Ferreira beste behin gurean izateagatik eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suarez lankidaren eskutik. Ondo izan.